Kirol osasunaren txokoan nekea izango dugu gaurkoan hizketa gai. Iñaki Arratibelek nekea zer den eta zerk eragiten duen azalduko digu. Entrenamendu bat amaitu ostean, nekatu egin behar dugu entrenamendua baleko izan bada. Baina nola eragiten dio nekeak gure gorputzari? Nekea plantatzerakoan nik uste daukagula ulertu beharra. Nekea eta kirolen eta jarduera fisikoa egiterakoan, nekea dela gaitasunaren edo almenaren txamponaren beste aldea. Horrezan edo, noiz astea nekea? Gure almena bukatzen asteanen, hori izango litzake. Nik uste baztertuin behar dela kirolean, edo gutxinez bereiztuin beharko litzakela, nekea, eguneroko neke hori, edo guk kirolean askotan erabiltzen duen akidura hori, zintasun gehiago hori. Eta hori izango litzake nolabai nekea. Lehen komentatzen bezala, nekea sartzen da, gu egunero edo entrenatzen egian edo egiten dugun jarduera fisikoa egiten dugunean, nola baitengatik gehiago ezin dugunean. Gure erritma gutxitu behar dugunean, egiten ditugun denborako okerragoak direnean, edo daramagun abiadura nolabait moteltzen dijoan, edo erabiltzen ditugun pisuak ja ezin dugunean. Hori izango litzake kirolean aipatzen dugun nekea. Neke mota ezberdinak antzematen ditu gorputzak. Neke orokorrak gorputz osoari eragiten dio. Neke lokalak ordea, praktikatzen dugun jardueraren arabera eragiten dio gorputzaren atal jakin bati. Neke orokorra izango litzake nolabait gorputz osoa nekatuta dagoenean. Ezintasun hori orokorrean, eta bere sintomak propio batzu ditu. Sartzen da logure bat, baina aldi berean gauez loiteko zailtasunak daude. Bestaldetik, izan daitezke nolabait gorputzaren sensazio batzuk, buruko mina, muskulo orokorrean mina, jateko gogoak uniten da. Hori izango litzake janeke orokor bat orokorrean sartuta edo gorputz osoan sartuta. Eta orokorrean paralelo bereiztu beharko genukeena da, kirolean askotan gertatzen dela neke lokala deitzen dena. Neke lokala da, gorputzaren atal bat nekatzen zaigunean. Eta normalean izaten da, espezifikoki erabiltzen aigean gorputzaren zati hori. Adibide moduan jartzeko, orokorra bai sartzen da askozaz gehiago igeriketan edo korrika orokorran izaten denean, eta bestalden okerrago lokalak gertatzen da gehiago, txirrindularitzan adibidez, iztarra nekatzen diala, orokorran ez daukazu sensazio txarrik, baino hankak ezin dute, edo eskalatzaileek dutela, eskalatzen denean, besoa nekatzen dela. Gorputza ez da nekatuta orokorrean, baino zuk benetan erabili behar dezun gorputza tal hori nekatuta dago. Iñaki Arratibelek neke mota ezberdinak sailkatu dizkigu. Entrenamenduetan nekatuz, gure errendimendua nola hobetzen den ere azaldu digu. Errekuperazioak duen garrantzia nabarmendu digu. Entrenamenduaren zati garrantzitsua da errekuperazioa. Entrenatzen dugunean, noski, nekatu egin behar dugu. Guk entrenatzen dugunean gure sensazioa da okerrago gaudela. Dago beste bat, neke azpiakutua ditzen dioguna, eta hori izango litzake nolabait entrenamendu batzuen ondoren gertatzen dena. Eta gero dago, deitzen den neke kronikoa, ziurezki arrazoi ezberdinak ditu, hori gero esplikatu dugu, baina hori bai dala epe luzera gaur da. Gehiago kostatzea agertzea, gila da, baina baita ere askozaz gehiago kostatzea errekuperatzea. Eta neke mota bakoitzak bere errekuperazio epea dauka. Irudiontan ikusten den bezala, entrenamenduaren egoera, entrenamentzen dugunean gure forma fisikoa bat da, eta entrenamentua bukatzen denean nekatu egiten gea. Eta horren esfortzu baten ondoren gure forma fisikoa edo errendimenduaren egoera hori okerragoa da, eta errekuperazioa atsedenaldia izaten den fasean hobetu egiten gea. Eta gaude, nolabait errekuperatu ondoren, entrenamentuan hasiera hartatik baino pixkat hobeto edo ikusi beharko dugu. Horri deitzen diogu superkompensazioa. Orduan, guk egiten balin badeu, entrenamentuaren estimulua jarri, nekea sortu eta behar den errekuperazioa ematen diogunean, hobetzen goaz eta horrek pixkanaka errendimendua hobetzen jungo litzake. Ze gertatzen da errekuperazio hortan arazoak daudenean. Hor gertatu daiteke, alde batetik, nolabait edozein arrazoiengatik, eta hori da gero aztertu beharko duguna, gure nekeren ondoren errekuperazioa ez dela nahikoa izan. Naiz, irudiontan ikusten den bezala, guk ondo planifikatu tarte hori. Horrek esan nahi du, beste arrazoi batzuk daudela.
Ze gertatzen da? Nola ez deun, behar bezala errekuperatu, urrungo unen entrenatzen hasten geanen ez gaude hasieran gauden bezala, pixkat okerrago. Claro, urrungo entrenamentu ondoren, guendigan gehiago negatzen geha, gure forma fisikoa okertzen dijoa, eta ez diogu denborarik nola arazoa hor jarraitzen duen, berriro entrenatzen dugu, eta bizkanak gure egoera hobetu beharren okertzen dijoa. Arrazoi horri, lotu dezakegu, guk agian gaizki planifikatu deula. Hor esan edu, gu gure nekea ondo sortzen dugu, baino edozein arrazoiengatik ez diogu errekuperazioari nahiko denbora eman. Orduan, ez diogu guzten gorputzai errekuperatzen, eta orduan baita ere, kasu honetan, errendimendua okerrago dijoa. Entrenamendu planetan eta egun batean baino gehiagotan jarraian lehiatzen diren kiroletan, nekea eta honen errekuperazioa bereziki zaintzen da. Errekuperazio mota ezberdinak daude eta kirolariek hauek ere lantzen dituzte. Errekuperazio tartean kanpo faktorek ere eragin dezakete. Gaixotasunen bat izateak dena baldintzatu dezake. Txirrindulari batek eta egun ezberdinetako karrera bat prestatzen nahi danen, etapak direnlako eta 4-5 etapa delako, entrenatzen da 4-5 egun segidan gogor entrenatzia errekuperazio laburrekin neke mota bat edo lehen aipatutako azpineke hori sortzeko. Hori planifikatuta dut, baina horrek esan nahi du, 4-5 egun hori pasatzen janen, errekuperazioa baita ere 4-5 eguneko izan behar gaula, logikoa denez. Baina askotan gertatzen da, beste faktore batzuk sartzen diela. Katarron bat, anemia bat. Nekea arazo fisikoa da, baina neke psikologikoa ere badago. Buruak lan handia egiten du kirolean, eta errekuperazio tarte txikiek eta entrenamendu jardunaldi pilaketek kirol bat gorrotatze ere eragin dezakete. Jendea nekatu egiten da psikologikoki. Eta hori, entrenatzen egin persona bat, eta hilabeteak etorri, entrenatzen atsedenaldiak planteatu gabe, eta hortan egia ez da bakarrik atxeden fisikoa, baizik eta atxeden psikologikoa behar dela, nolabait entrenatzeari, kiroliteari, gorroto pitxin bat, eta oiko matxoen artean esatet, gorroto bat ateatzen dio. Eta hori, baloratu egin behar da. Askotan gorputzean ez dugu ezer aurkitzen, eta analizatzen desunean noizti zauden entrenatzen, ze intensidadea, ze volumenak, ze bizi modua ematen naizean, nahita nahi ez planteatu behar da, hemen ere bai, oporrak behar dela. Jarduera fisikoa egiten dugunean edo eta entrenamendu plan bat egiten ari garenean, nekatzea normala da. Hala ere, neke hori zaindu beharreko aspektu garrantzitsuenetako bat izango da. Hurrengo ataldean gai honi tiraka jarraituko dugu. Errekuperazioak zein garrantzi duen ikasteko aukera izango dugu. Raid da praktikatzen du Jon Fernández de Antona leaburuarrak. Raid da zaldierekin egiten den erresistentzia lastreketa da. Gizakiak eta zaldiak bat egin behar izaten dute kirol honetan arrakasta lortzeko. Fernández de Antonak kirolaren nondik norakoak azaldu dizkigu entrenamendu egun batean tartetxoa eginda. Animaliekiko maitasuna eta kirolak bat egiten dute leaburu inguruko mendietan baita munduan zer egiten diren raid lasterketetan. Jonek berak azaldu digu raida zer den eta kirol honen inguruan zer mugitzen den. Resistentziko karrerak die, zaldikin itienak, 100 kilometro eta 160 kilometro bitarten izateie, un baten, eta gio badaude 200 kilometro 200etan daola dienak, baina normalen un baten, gehiena 160 kilometroko izatein die. Arabea o arabe odo likutue behar du, normalen izaten die, resistentenak ala izateie, desierto onda kriatutako zaldik izateielako, eta gure deporten gehiena ibiltzeiena behintzat arabek eta anglo-arabek die. Oain kuarto de mila eta odol pixka sartzen hasi die, baina normalen odoloik die gehiena ibiltzen diena.
Nik guaintxe entrenamentuan 2 dauzket etxen eta denea 6 aldi dauzket. Korritzen 5 urtekin uste jue, gaztenak korritzen hasten eta esategue, zaldie ondoin arte minimo 2 urte behar ditula. 7 urtetan jartzeie, baina nire uste zaldi bat ondo jakoa jauta eta eoteko eta buruz daia prepauta ondo konpetitzen hasteko, karrera honditan 120-160ko karreratan 10 urte izan berri izateitu. Zaila da, edade hori arte, artikulazio aldetiken da lesioik eta ez izatea, baina aguantatze balin bau, ne ustez perfektoa 14 urte bitartean hortxe da. Resistentziko zaldik nola dien, proteina gutxigo eta grasa gehioko pentsuk emate izkio, azkenean reserva behar dituelako eta xoabe gastatzen, hipodromoko zaldik eta saltokok eta adibidez, nola esplosibok dien, lan esplosiboa behar duen, proteina gehiago eta berogok izatei, pentsu berogok izatei. Ibili, kilometro askoein, fondo askoein, zaldi haudi, aldan denboa gehiena ikuyutiken kanpoa pasa, kanpon daun denboan ibilitea, eta beha aldan sueltona egotea, hankak asko zaindu, hankak bizkarra de bai asko, azkenen gainen zu eman bertzaitu eta aldan hobetona fisioterapeutak, dentistak eta dena berritzate ditu. Azkenen eliteko deportistak bi eta aldan gehiena. Oso garestie, zaldien entrenamentu, vitaminak, pentsuk, esan detena dentista urten behin pasa berri izategue, komenigarria da, fisioterapeutak, nik normalen bilabetez behin hola, karrera da aurretiken, fisioterapeuta behiatu itxeie bintzat, puntun jartzeko, kolokatzeko dena, eta azkenen behar due aldan hobetona egotea, konpetitzeko. Laguntza konsegitzea nahiko zaie da, guain, mundialeako adibidez izan dugu laguntza ekonomikoa, eskerrak eman baizkiet gaine Eusko Auto Toyotan konzesionarioi, RGSeki, Pienso Saltube eta fisioterapeuta ide bai, Diego Mas, eta perratzaile ide bai, Kike eta Inaut. Eta egizan oso ondo portatu ide eta laguntza izan dut mundialea juteko eta diferentzia handia egitea. Zure potxukutik diru guztiak jartzen nahi izanen, azkenen diru asko jute zaitu. Zaldiz aparte, jinetea, preparatuta distantzio egiteko, zaldiek emateikun traste guztik, vitaminak emateizkionak, egia esan ez dut diru asko gastatzen vitaminatan, beste batzun alden, aiatzet zaigulako gehien bat, eta aldeunakin moldatu behar behintzat. Remolkea, viajeta juteko, kotxea eta dena. Leaburuko gazte batek mundu mailako errait txapelketetan parte hartzen du egun. Txapelketa horietan parte hartzeko ordea, aurrez lan handia egin du Jon Fernandez de Antonak. Zaldi munduan nola hasi zen eta zein bilakaera izan duen pozarren gogoratzen du. Zaldi munduan hasi nintzen orain dela 9 urte gutxi bera eta raida mundun 6 bat urte hola izango die. Hasi ginela, 20 urte, ez gutxi, 18 bat urtekin gutxi bera. Lehitzeko neska bat, laune dana, beha galope bat zeuzken, titulo behar du korritzeko, eta nik eneuken ez zer, eta ziten, raidako behorre guztat zait, eta zera, eta bueno, holaxe apustu batin, eta nik entrenatuko nula, eta beha korritxuko zula, eta holaxe hasi ginen. Laguntza handik ez, etxekok apoioa handie, lagunek bai, karrera guztite etortzeie, azkenen laguntzea eta eskerrak eman beharra daude denei egia izan. Eta baina bestela ekonomikamente lanetik enatetako dirue ontan gaztauta, beste zeik ez dago. Karrera bakoitzen minimo ni eta beste 3-4 pertsona, ze azkenen aiatu metako lekua eta da azkarrena rekuperatzeuna eta kontrolela sartzeana, gio azkarrena ateatzeana. Orduan, silla eta kentzen zenbat eta denboa gutxigo pasa eta zaldi aldan ude gehiena botatzen azkarrago rekuperatzeko, azkarrago sartzea zaldie eta gio lehenago zehatzea. Eta karreran asistentzi puntuk izateie, ni martxan ijoala, galopatzen ijoala igual, urbotik pasa berri izateizkie eta
beste laguntzaile batekin bakarrik ez duzu ez egiten. Zenbat eta jende gehiago jun, orduan da beto. Politxe ez dakit. Ez genekiun nola zijoan gauze gutxi gura bera bai, baina ondo atea zen. Biharrengo lasterketa joan ginen, beste 40 kilometroko karrera batea, eta irabazin genuen, eta premioa kondizioi gobenen bukadutako zaldin premioa eman ziren, da hor pikatu ginen, da hortik aurrea atope hasi ginen. Ordutik genuena, gauza asko pasaie, mundialan asuntoa, lehengo urtekoa, Uruguaioekin kontaktatu, haik asko lagundu egia esan. Jendea ezautzeko puntutik eta lan asko da indeu, bai nik eta ni azaltzen naiz hemen, baina nire launek, familik eta dena esportu handia azkenen denak. Bai, posible da. Suerte izan ezkio jeke batek kontratatzea azkenen behaiek mundu guztien jeke bakoitzek igual 4.000, 5.000 zaldi dauzke eta behantzako lan itea posible da. Zaila da nahiko genuke hortatik bizitzea, ez egit konsegituko egunen baten gero baitare daude, karreratan posto honetan gelditzea bali matzea zaldik eostizkidizue eta diru asko pagatzeko zaldi bakoitzeko eta horrekin arriesgatu eta zure kontua zaldi mordoska bat egosi klasifikatzen jugun eta saldu, bestela jeke baten, aberaz batentzako lanen hastea. Hemen Gipuzkoan Kantabrin dago laun bat, horta dedikatzeana, Dubaieko Sheikh Mohammed lan haiteu, eta hemen ingurun Katalunian, Katalunia alden jende asko eta afizioa handia da, erraida mundua, eta jende deixente ontatik biziana, zaldik entrenatzez. Raidean ongi aritzeko zaldiak nahiz zaldunak prestaketa berezia behar dute. Jonek bere esialdi tarte ia guztia zaldiari eta honen prestakuntzari eskaintzen dio. Zaldi gainean ibiltzea baino askoz lan handiagoa da raid munduan aritzean. Zaldi azkenen ordu leheno esan dizutena, fondoa sartu, ordu asko, gero segun ze karrera dan ikusi behaztu, altitudeen diferentziek eta zenbateko dien, karrera beti normalen hastea preparatzen jazaldik kompetizio altun daudenak, beti hastea preparatzen, karrera oikorritu behar dut eta horreako prepatu behar dut. Bi hilabete terdi lehenago hastea entrenatzen eta enfokatu behar zu, karrera nola da, entrenamentu gutxi gora bera, velozia hundien korritzea balin karrera hori, igual hasten egun baten bakarrik galopatu beharren, igual jun behar zu galopatzea, hasten 3-tan. Zaldik velozia gehiago, muskulatura desberdin egiteko eta velozia hartzeko. Eta aldapa hundiko zeak balin desnibela hundiko karrera bat balin gehiago hemen mendin sartu, aldapa sartu, muskulatura gehiago hartzeko eta velozia azkenen desnibela hundia balin badau normalen velozia hundin ez da korritzen. Zeak eta arabek eta hola igual ateatzeie atope, baina normalen fuerte ateatzeienak desnibela hundiko karreratan ia denak eroi iteie, eliminatu iteie. Azkenen entrenatu, zaldikin batea ordu asko, eta horrekin ia entrenamentu guztie inda dau. Alimentazioa zeatu behar izate dugu, kontrolatu behar izate dugu, ze minimo 70 kilo behar ditu korritzeko, eta hortiken gora neska bat o mutil bat oso flakoa dana, 70 o 71 kilo justukin korritzea balin sila eta guzti, beste bat sila eta guzti 80 kiloa iotze balin azkenen 120 kilometron 10 kilon diferentzia asko da. Eta horretik pixkat pixuen mantentzen du eta ez dauke beste misteriek. Lanetik enatea eta oaintxe bezala bazkaldu eta 6 entrenatzea ze azkenen ordu asko egunero 3 ordu eta piko entrenatzen zaldi bakoitzekin igual ibiltzea eta orduk ez du ematen bestela. Eta korrika, astez behintzak korrika eta presaka eta asteburu lasaiago, ze azkenen asteburu guzti daukezu hortako eta onta dedikatzea asteburu guzti. Nik behintzat zaldikin bakarrik entrenatzen. Gero badakit jendea badaola, igual zaldin entrenatu ezin dulako, bizikletan da ibiltzean asko, estatikan dagoela, laneko horariok eta ez zilako
osea, permititzen, igual beste norbaitek zaldi entrenatzeo eta beak zeatu bakarrik itxeu, bizikleta o forma mantendu eta jazta. Egi esan, bai, atzo kasualia portugues batekin hitz egiten egon nintzen eta hori esan ziten, nola entrenatzen zuek eta guk hemen suerte daukegu, aldapa asko daukeula, eta pauson entrenatzekin kardioa eta itxe zaie eta artikulazioak ez ditugu hainbeste gastatzen. Baitare da beak lau izatekin da entrenamentuk azkarragoak inberri izatekin, distantzi berdine azkarrago ditugula. Beak zaldi bat entrenatzeko igual ordu eta erdin eta nik 3 ordu eta piko behitut zaldi bat entrenatzeko. Diferentzie da, azkar entrenatutako zaldigo, velozidaden entrenatutako zaldi normalen azkarrago lesionatzeiela, hola hemen entrenatutako zaldi baino. Xoabego nola juteien artikulazio geztu egin beste sufritzen da gehiago agontatzeko normalen. Udaran azkenen berokin saiatzea, eguardin aldan azkarrena atea beroa ohitzeko normalen zeo zerraroa pasatzez balin asteburun karrerak izateien beroa ite balin ohituta egoteko temperatura hortak horritzea eta udaran osa negun berdin. Negun okerrago zelanetiken atea eta ilundu arte ordu gutxigo eta nahiko justu nibiltzea, iluntzeko problema horrekin. Nazioartean hainbat txapelketatan parte hartutakoa da Jon, emaitza bikainak ere lortutakoa da. Raid txapelketen inguruan mugitzen den guztia gertutik bizi du. Txapelketa batean parte hartzeak diru kostu handiez gain beste 1000 xehetasun ere kontuan izatea dakar. Munduko txapelketak eta normalen izateie urten erdialdean gutxi gora bera, zaldik eta Espainiko txapelketa eta pasa eta normalen selekzionatzeko horrekin moldatzei asko zaldiketa selekzionatzeko Espainiko txapelketa, Espainiko selekzioa hartzeko eta beste estatutako zeketa berdin. Eta gutxo bera abuztu alden, Emiratotan izate balin bukaeran izateien udaran imposiblea da korritzea temperaturan gatiken da normalen diziemberen da izate, abendun da izate. Zaldi bakoitzekin behorrakin adibidez, aurten 360 kilometroko karrera korritu ditu eta hori zaldi batentzako asko da. Azkenen karrera eunekoa da gutxinekoa, egun hortan karrera hori itxeu eta punto, bukatu itxeu. Baina aurretiken bilabete eta piko entrenatzen damazki eta kilometro asko sartzen daizkio. 40 kilometrotiken 80 bitartean nazionalak dienak izatei zaldi gazte klasifikatzen juteko. Egin behar du 40ko bat, 60ko bat, 80ko bi, gehoia internazionala korritzen hasteko, 80ko bat iteko, geho 120ko bat eta 160ko bat. Eta nazionalak dienak velozitate kontrolatukin izateie, igual jendea berotu eta zaldi gazteek izurratzeko eta normalen jartzeuen media maksima 16koa, 16 kilometro orduko, eta orduan zaldi batentzako nahiko erresa da, velozitate hortan itea hoi eta minima de 8 gola izatea gutxi gora era. Eta velozitate tarte hortan ehotzin zaldik dauken 40 kilometroko karrera bat itea. Eta gio ja 80-etiken 160 bitarteko izateiena velozitate librea izatea, zu nahizun velozitate daukezu korritzea, eta minima izatea hilatenatan 12ko minima izatea, hortiken gora korritu behar eta baina hor zaldik nola inda dauden esateko artikulazioak eta ondo itxita eukitze dituen, berdin dio. Zaldi bat puskatzea daukezu azkar juteatiken, baina normalen ondo indako zaldik aguantatzea ditue kilometroik. Oso importantea. Deporte honetan oso importantea da. Zaldi problema txiki bat balin bauke, deskalifikatu dituz zaitue. Ez da hipodromoko karrera baten bezala atera eta naiz da kojo aiatu irabazteunak irabazi du. Hemen da azkenengo kontrola pasa arte, bai pultsu aldetiken, hidratazio aldetiken eta metaboliko aldetiken eta kojera aldetiken ondo egon arte, 160 kilometro bukatutakon, adibidez, ez duzu karrera irabazten. Dena pasata izan behar du.
Aurreko egunetik hasteie, internazionalak diena, kontrol prebioa karrera aurreko egunen pasa berri izate du. Egun bat lehenago minimo karrerako leku neon behar du, oso urruti balin badau 2 egun lehenago jutegia, ze azkenen mundiala Normandian izatzen bezala 1000 kilometro, eta 1000 kilometro zaldi batentzako paliza da, azkenen beste karrera bat bezala da, eta are adibidez aste bete lehenago jo ginen, baina karrera aurreko egunen, astea zean kontrol prebioa pasate dugu, gero goizen, gauen aldan hobetona utzi zaldie, aldan denbo gehiena behakin pasa, ezerrez pasatzeko, etxetiken kanpoa eta nagola daun, ezer raroik eta ezeatzeko, eta gero goizen izango litzeke, preparatu dena, ondo berotu zaldie eta korritzeatea. Eta hortiken aurrea, itxea dauzkezun zainketa iko benaki. Nik normalen karrera aurreko egunen pentsu razioa jetxite jot, eta karrerako goizen ez dio pentsuik ematen, eta alataz karrerako deskansoko momentutan gogoa eukitzeu jateko, ze oso importantea da, zaldi gehi jatea, aldan gehiena rekuperatzeko eta metabolikoa martxan eukitzeko. Aldan lasaiena egotea, eta buru hotzakin, da berotu gabe, bakoitzen bere karrera itea jutea, beti, porque bestekin berotze balin bazea, nahi behintzat normalen gaizkiatet zaizkide gauzik. Aurten urte hasieran adibidez, zera Portugalea junginen, eta Portugalea ikeragarrizko viaje luze izan zen, ia 13 orduko viajea egin genuen, eta zukin dihoaztena kotxen mentalizatuta jun behar du, hortai joaztela bideen 2 aldiz igual gelditu, zaldi erremolketiken atea, estiratzeko ude eman, eta belarra erabat remolken belarra jaten jutea, beha entretenintuta juteko eta ondo juteko, aldan gutxina ezatzeko eta area jun, aldan lasaiena onde gila, normalen etxetiken kanpoa eta nervioso jartzeia ohituta dauden zaldik, normalen hola juteienen, viajeta juteienen, normalen baki karrera badatorrela eta lasaitu iteie. Prestauta egoteie normalen karreratako. Guain gero eta gehiago emakumeek aire korritzen, asko daude emakumeek korritze duena, Espaini alden katalanak dio oso fuerteek, dauzkeun jineteiko benak eta konpetitzik handinak katalanak dauzkeu, eta gero Frantzin. Gu asko hemendiken mugan nola gauden Frantzialdea jutega korritzea, eta azkenen munduko jineteiko bena Frantzin dauden nire ustez, eta zaldiko benak eta kri aldetiken da egin duen selekzioiko bena Frantzin da, eta konpetitzi oso gorra da Frantzin. Dena batea horregatiken jartzue pixue, 70 kilo zila eta guzti, pixka gutxi gura bera zeatu juteko, ekibalatu juteko. Leaburuko mendietan gora eta behera jarraituko dute Jon eta bere zaldiek, zaldia prestatzeko lan gogorrean. Lan horren fruitua munduko hainbat txokotan zabalduko da. Beti ere zaldiak, naturak eta kirolak bat eginda.